barrena estutu bihotza ireki, elkarrekin zoriontsu izateko beti. Nik nire etorkizuna berekin imaginatzen dut, eta hori da netzako garrantzitsua. Heldu diren egunak berekin egon alizatea, nik ez dut deus berexia bilatzen, nik horrekin nahikoa dut berekin egin bada. Azken inbazioan, guztiz garaitua izan zen, nobeka baztu zuten, zer izan zen lehenago, zoriona eraikitzen, jakinez zuelako, bere kontra eraikitzen. Landerrengatik, lanengatik, leiretxungatik eta amangatik.